Orain eguna konfiguratzeko, bere IP-a bilatu behar dugu nabigatzailean. Guk 5. eman diogu. Eta hemen ja sartuta gaudela, ematen diogu Wizardi. Eta hemen ikusi dezakegu sistema, interneta eta VPN-a. Hemen EKHR-en daukagu pasahitza. Orduan, bueltatzen gara, bueltatu behar gara hemen, eta hemen daude bi ezberdin sartzeko konfigurazioan. Eta guk aukeratu behar dugu Talk 2M, hemen jartzen dugu pasahitza. Siguiente, hemen sin proxy jarri behar dugu. Eta orain kargatu behar da, eta guztia ondo badago, guztia berde aterako da. Ja guztia kargatu da, denbora bat kostatzen zaio, eta hemen ikusi aldugu guztia ondo dagoela. Eta hemen EKHR-en sartuz, ikusi dezakegu VPN-a Madriden jarri dugula egiteko. Orain guztia sarean ondo konektatuta dagoela ziurtatzeko, egingo dut ping bat adibidez automatari. Orduan CMD-en sartzen naiz, eta jarri behar dut automataren IP-a. Eta ikusi dezakegu ondo dagoela. Hemen Tio portalean ez daukagu programarik sortuta, baina ikusi dezakegu sistema online jarri daitekeela. Sí, ya está.